Kaixo, gaur txokolate bizkotxoa egingo dugu eta gaurko sukaldariak gara Naia, Angela, Urko, Olaia eta ni, Oali. Eta errezetakin hasiko gara, baina lehenik osagaiak esan behar ditut. Hiru arrautz baina otainokoak badira, asko hobeago izango dira. 250 gramo irin beharko ditugu. Ere bai, gurina, 300 gramo txokolate, jogurra, legamia, 100 gramo azukre eta 100 gramo azukre. Eta orain errezetakin hasiko gara. Lehendabizi eskuak ondo garbitu behar ditugu. Eta badakizue bizkotxoa laberik gabe ez dela ezer. Orduan, 180 gradutan berotzen jarriko dugu. Geroxiago jogurra botako dugu. Gogoratu, jogur naturala osasuntsuagoa da bestelakoak baino. Gero azukrea botako diogu, irina eta arrautzak, eta legamia. Ondo astutakoan, hau da, besoan neka egin da dugunean, txokolatea urtzen hasiko gara. Txokolatea modu askotan urtu dezakegu. Zartagian, mikroondasean, guk zartagian egingo dugu. Txokolatea puntuan dagoenean, hau da, urtuta dagoenean, nasketari gehituko diogu. Naia, irabiatzen ari den bitartean, nik gurina moldean estaliko dut. Baina gomendatzen dizuet gurina erabiltzea. Margarina baina osasuntsuagoa da eta. Nahasketa prest dugunean ziurtatu bat dugu ez dugula bikorrik. Eta orduan bai moldera botako dugu. 30 minutuz 180 gradutan sartu labean eta bizkotxoa prest edukiko dugu ikusten dezuden bezala. Badakizuen noiz sortu zen txokolate bizkotxoa? Txokolate bizkotxoa 16. mendean sortu zen. Harritzekoa. Ole!